Ongi etorri Jado Tibira. DBH-ko lehenengo mailaren azken STEAM proiektua aurkeztuko dizugu. Zaindu maite duzuen hori, hau da, Erandio. Gero eta globalizatuagoa den mundu honetan, gure kulturarekiko eta sustraiekiko lotura inoiz baino funtsezkoagoa da. Eta hori sendotzeko lortu dugu proiektua. Orain, gure ondarea ezagutzeko eta baliozteko bidaian murgiltzera gonbidatzen zaituztegu. Ikuspegi hezitzaile eta praktiko baten bitartez, STEAM proiektu hau diziplina anitzekoa izan da. 7 irakasgaietan garatu baitugu. Naturzientziak, heziketa fisikoa, geografia eta historia, matematikak, teknologia eta digitalizazioa, hezkuntza plastikoa eta euskera. Hasteko, Erandioko ondare naturalak aztertu ditugu. Udalerriko fauna eta flora aztertuz, gure ekosistemaren ekologia ezagutu dugu. Oro bat, geografia eta historia irakasgaian. Sektore industrialaren mundua eta horren garapena jorratu dugu, lanaren, sexuaren eta abarren arabera. Horretarako udalerriko enpresak bisitatu ditugu, eta emakumearen papera nabarmendu dugu. Funtsezkoa izan baita Erandioren sorreratik. Familiaren esparruan ez ezik. Lanean eta Euskadiko gizartearen garapenean ere izan du lidergoa. Bestalde, Erandioko zenbait eraikuntza ezagunen estilo arkitektonikoak aztertu ditugu, eta gure ondarearen arkitekturan eta historia sakontzeko eraikuntzen 2 dimentsio eta 3 dimentsio diseinuak egin ditugu. Horretarako eskalak eta forma geometrikoak ikasi ditugu matematikan. Halaber, hala kirolak nola kultura landu ditugu eta zehazki gure udalerriko jaiak, izaera zaharrak, ohiturak, dantzak. Ekintza hau bereziki azpimarratzekoa da, lotu dugulako Erasmus Plus programarekin. Poloniatik etorritako ikasle talde batekin egon gara, eta gure kultura, ohiturak eta herria erakutsi dizkiegu. Eta gure udalerria hobeto ezagutzeko ikerketan bildutako datu eta ondorio guztiak horma-irudi batean bildu ditugu. Ildo beretik, ibilbide osasungarriak egin ditugu entzunezko gida batez eraikuntza ezagunen eta gure naturaren informazioa biltzeko. Eta proiektuari amaiera emateko bisita gidatua egingo dugu familiekin herri osotik. STEAM proiektu hau aldi berean herritar proiektu bihurtuz. Zaindu maiten duzun hori, hezkuntza proiektua baino gehiago da. Gure ondarea babesteko eta aberasteko deia da. Gure inguruarekiko kontzientzia eta errespetua sustatuz proiektu honek egungo belaunaldia ezten laguntzen du. Gure STEAM proiektuari buruzko erreportaje hau ikusiz, gozatu izana espero dugu. Guk ere lan osoan egin ditugun bezala. Eskerrik asko gurekin egoteagatik Jado Tibin. Eta hurrengora arte!